Ola sagardotegiaren txotx denboraldi berria hasi da. Asteburuetan trikitixarekin. Kalitatezko sagardoa bertako sagarrekin ekoiztuta. Anima zaitez eta erreserbatu. Irunen, Meak auzoan, ingurune ezin hobean. Iñaki Bengoetxea iritsi da eguna, irekiraren egun hori, hainbeste espero zenutena, eta ikusten dugu dena prest duzula ja, ez? Bai, hementxen goizetik ja, nerbio puntuak behar gaina eutzi, eta hementxen gaude ja dena puntu jarrita, eta ja, ordu harrimatzen nahi da, eta prest den bordu. Laster hasiko da jendea sartzen, nolako eguna espero duzu gaur? Egun handia urtero bezala, gaina bi omendo oso jatorrak hemengo ditugu, urte askoan hemen animatzen nahitu dienak, oso irundarrak eta auzotara gaina bat, eta jendea gainezka dugu, sekula baino gehiago beteta, eguna nik uste gaina Romerik Irun luzatuko delako, San Antoneuna tokatu da, eta Baten bat menditik etorriko da, ez? bai, goiz asko joan abadiek, argeo bueltan etortzeko denbo dute, eta nik uste izango dela bakarra matoitu gure. Eta, sagardari buruz, uste duzu gustatuko zaiola jendeari? Espero dut, 11 kupel badie, bat sorpresane badugu bibari etala, mozoloa eta errezilegina, eta hortikan diferentiak badie, eta nik uste bat emat gustuko biletuko norbaitez. Amai esker Iñaki. Bale, zueri ere bai, eskerrik asko. Jose Mari Elbenzu, beste behin ere esatari hemen gaurko egunean nola sagardotegian, eta pozik beste behin hemen egotegatik, ez? Bai. Ja, 18garrena da aurtengoa eta orain dela azkeneko irunero esaten nuen bezala, beste bi gutxinez beste bi egitea gustatuko liake bendiker. Gaurko zer prestatu duzu, gutxi gora bera? Beti bezala, eta gero, gaur nola baiten trikitilariak orduan beren historiala bizka bat. Normalean, nolakoa izaten da gaurko eguna zuretzat? Eguna beste egun batean atzekoa, bakarra. Hau lehenotikan preparatu izaten dut eta orduan ez da, berdin, beste egun batean antzeko izaten da. Eta baduzu sagardo afizioa, gustatzen zaizu, hemen sagardotegian ibiltzea? Afizioa bai, ibiltziare bai, baina zoritxarrez sagardoak ez dut hon egiten, orduan kontu zibili berde dut sagardoakin. Ondo pasa. Berdin. Angel Mari Peña Garikano, lehengo urtean atxeden hartu zenuen, hemen bertxotan olan eta aurten berriro bueltan? Bai, berriro bueltan, baina ez da, jaingo dezuen, mendi luze gaixotu eginda, eta bastante zadabil gainera, bastante motel, eta haren ordez, bestelare tortzeko nintzen, baina haren ordez kantatu egin beharra. Dena dela, ni hemen garko egunez oso hogei urte otan ez da izan bat elizutxe egingo nuen, kantatzen ez bada, edatea tortzen ez, orduan hemen hau berriz ere. Gustare biltzen zara orduan gaurko egunean? Bai, eta bati bat hemen oso harreman estu dugu bertako nagusiarekin, Iñakirekin, oso berso-zalea da, berso jaialdiak antolatzen ditu. Eta nik uste sagardo, berso, lagun arte gure harremana sendotu egin dela, eta gero urteroko karriak honeak hartzen dugu, eta hemen egiten dugu, eta pixka bat, hemengo zati sentitzen gera, pixka bintzat. Gainera, sagardo mundua eta bertsoa ere ondo lotuta daude, ez? Eta, gero hemen ere izaten dira trikitixa, pandero, txapartak, giro polita sortzen da. Bai, oain baino nik sagardotegi ezautu nuen, zuek jaiotzerako, noski, eta orduan oso diferentia zen, joten zen sagardotia 6 galdea, eta bederatzitako, kafe hartzen mundu guztia, bederatziterten inortzen egoten sagardotegiten. Euskaraz etzakienik inortzen ibiltzen, dana herri txikitakoa eta baserri girokoa. Gero oso golpetik etorri zen, aparra hau etorri zen, globalizazio hau, eta izan zen bolara bat, pixka bat galdu zuena, bere kutsua, bere sorrera pixka bat galdu zuena, baina berriro ere 10-12 urteotan berriro ere lehengo sustraitara jo dugu, eta nik uste hor antzeman egin dela. Eta oain dela 12-15 urte baino hobeto da sagardotegia, euskaldunago. Duzu bide hona daramala orduan, sagardo munduak? Bai, eta gero beraiek ere gauza asko onak egin dituzte, bertako horrere izan zen, lehen hainbeste sagasti eta hainbeste sagarrondo aldatu, eta gero izan zen bolara bat, dana kanpoko sagarra eginda kanpoko ekarri, eta gainera sagardoa eginda ekarri, likidoa ekarri, gero hemen da. Horrere pixka bat galdu egin zen da orduan, hemen Iñaki bezala eta bertako sagarra eginda egiten dituzte sagardoak, eta bertako sagarrari beste balore bat eman zaio, da gainera sinistu erazi jendea, hemengo sagarrakin sagardona egin lehikela, eta begira, zemak gauz egiten dira bertakoarekin. Bertsolari dagokienez, gaurko moduko saioak nolakoak izaten dira? Gaurko modu, gaur
tipikoa, ez da esango betiko topiko tipikoa, esaten dena, baina lehenbizi txotxi ireki iran, mundu guzti hau da aurtengo sagardoa hor kantatu, eta gero gai librean egiten dugu hemengo jendearekin, da ezagutzen dugulako, eta berso saio, esango nuke, berso saio gai librean egiten dela gehien bat. Gai librean egiten den berso saio bat. Mila esker. Ez horregatik. Patxi Urtiz berea, berriro hemen txalaparta jotzen zuek ere osagai ezinbestekoa, sagardotegian? Hombre, jaba amezkego, zenbat urte, 19 hogei. Uste dut hogei garrana dela. Osea, beti hemen, zoru gonta sartuak. Zuk ere izan zuen zure omenaldi txikia hemen, eta hala ere jarraitzen duzu etortzen, Hemen jartzen dugu, osea, eta urte asko zaitako zugula. Nolako izaten da gaurko eguna zuretzat? Pues normala txalaparta jotzen dugu, geho Baskari jamaten gaituzte, Baskaldu, geho dantza pixketein, pandereta pixka jo, eta listo, eguna pasa. Zondo, mila esker, Patxi. Ez horregatik gana. Joseba eta Patxi aurtengo omenduak, zer pentsatu zenuten, deia jaso zenutenean eta jakiten gaur jaso hartzen dutela omenaldia. Espero, ez genuen ezer espero gile esan. Baina, gero Iñaki deitu zigun nintu dena, poza handia hartu genuen, eta esan zuen, zei bitzen dizu, eta guetzako primeran. Hore bada, hemen urte asko daramagu kasik irekizunetik, eta orduan, berak esaten zuen, omenaldi modura edo, beti nola hemen biligeran jotzen eta hori, omenaldi txiki bat egin nahi zigula, eta gu konten, ez? Horretzako hore bada, hemen gaur egotea, eta oso konten. Bestetan ere izan zarete, baina gaurkoa berezi izango da horregatik, ez? Gaur ere eguna ezberdin biziko duzu. Desberdina da, bestetan etortzen gana da trikitixa jotzera. Eta egia esan gustu etortzen gera. Gure lan egiten dugu eta listo. Baina gaur izaten dena gauza zerbait difentia. Orduan horrego behar dugu, bestekin batera, gauza ondirikin gabe, baina seguro baita trikitixa joko deula. Osa, hortan dudik ez. Donela ere, sagardotegi batean, trikitixa eta panderoa osagai ezinbestekoak ia, ez? Bai, gaur egunean, lehen ez zuen ematen, baina orain gerozta gehiago, eta ematen du nabarmentzen ari dela trikitixa mundua. Giro polita jartzen du hori bai? Bai, noski, eta jendea askotan ere agian gehiegi, porque jartzen da hemen kriston zea saltza, eta baina, oso giro polita jauten da, eta merezi. Eta bestela sagardoz zaleak zarete? Bai. Ni bai bintzat. Patxire bai. Sagardoz zaleak eta egozera gauza. Bai. Osondo, mila esker. Vale, zuei. Temporaldia asterakoa. Aurten imitatuak bi trikitilari izango ditugu. Patxi Aiorga eta Joseba Zabalo, Irungoak. Patxi bere trikitiarekin eta Joseba bere panderoarekin. Oso ezagunak Irun eta Hondarribian batez ere. Erromerietan, Irungo jai guztietan eta Hondarribiko auzoetan ere beti parte hartzen dutenak. Baita ere, Diken taldea osatuak eta Irungo Bidasoako trikitilari taldean parte hartzen dutenak. Batez ere, hola sagardotegian hasieratik hemen bere trikitilarekin eta panderoekin animatzen. Asteburuetan afariak batez ere, eta gaur ez ditugu jarriko trikitixa jotzen, baizik gaur sagardoa goratzen eta edaten edo probatzen.
Eta besterik gabe, Patxi eta Arantxak leheno jodigute, Zalaparta, orain, Arantxak, txistua eta Enekok dantzatu. Nahi dizutenian. Bueno, hau da urtengo sagardo berria. Zen hasi zirenetikan, 15 urte iritsi, hasi baziran hasi ziran da, ohiturari tinko eutsi, Irunaldean berriz badago, hainbat musikari bitxi, haietako bat Joseba dugu, ta bestea berriz Patxi. Olan gaur zaukak txotxak asera, ta segiko diatiri, omenaldia egiten zaio, hainbat persona bitxiri. 15 urte ibili dira, soinua joz txiriz txiri, animo inakita zorionak, Josebari ta Patxiri.
Ez dezagula ohitura galdu, izan gaitezen hitzeko. Baso sagardo asko behar da, gaur barruak asetzeko. Arrantzalek edaten zuten, eskorbuto uxatzeko. Eta guk berriz edaten dugu, pena danak goxatzeko. Gehiago edango bagendu, hau hemen dago urtarrilo txal, azaro abendu, baina urtero, uda bera den, burutik ezin dut kendu. Gure Iñaki kupela zarrau, nu kristotik gara.